gainetik irakaiten diren hautzeko bortitzak hortzez mugatutzat jo ditzazkezunean. Bihotzat tinkatzen zaizu egoko itxasoraino tremadora pentsatzen hasten baldin bazara minutuero herri mina. Garrika zorpai desolatuetan haizea txatzean abenideetako oso badeko arroren puntak makurrera zen Johnny Frankenstein gizara udaberriaren molekuletan ia giraina idazteko gogua hasten baldin bazara 2 minutuero herri mina. Bizkaia baldu etxera eta lagunik telefonatuko duzula bietan zindagizunen gero beldurratu dute